Gaur hemen gaude, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako EH Bilduko alkateak. Eta baitere datorre maiatzaren 28an, udal hauteskundetara aurkeztuko diren alkategaiak. Herritarrengatik gertuen dauden erakundeen arpegia gara gu, eta lehen eskuz ikusten dugu, herritarren kezka nagusienetako bat dela etxe bizitzarena. Gure herrietako gizon emakumeak, eta bereziki gazteak, zailtasunak dituztela bizitzeko leku bat bilatzeko, nagusiki alokairuen prezioengatik. Gutako asko ikusi dugu, nola gure jaioterriak, gure jaio ginen udalerriak utzi behar izan ditugun etxe bizitza eskuratzeko zailtasunengatik. Etxe bizitzaren aberaz, lehen mailako problematika da herri honetan. Guzti honek, bizitza proiektu duin bat garatzeko dituen ondorioekin. Eta hau ez da, hirietan edo eta hiri handietan dagoen arazo bat bakarrik. Herrietan ere, gero eta orokortuago dagoen arazo bat delako. Dakizuen bezala, aurreko astean, Madrilko Kongresuan, etxe bizitza legea onartu zen, EH Bilduren aldeko bozkekin, eta lege honek badu bertute bat, lehenengo aldiz, higizine merkatuan, politika publikoen bidez, esku hartzeko aukera izango dugulako, lehen aldiz, etxe bizitzen alokairuen tope bat jarri dezakegulako. Eta gurera etorriz, Eusko Legebiltzarrean, 2015 urtean onartutako etxe bizitza legea garatzeko aukera izango dugulako, eta guzti honek aterki juridiko bat eskainiko digulako. Gaurkoan, hemen bildu gara EH Bilduko alkateak eta alkategaiak, eta etxe bizitza politika aurrerakoiak eta ereginkorrak egiteko konpromisoa erakusten dugu. Ezin dugulako ahaztu, udalok, etxe bizitzetan eskumen asko ditugula, izan ditugula eta izango ditugula. Eta ezin dugu ahaztu ere, gu garela lehen indar munizipalista, eta badaukagula bai lidergoa eta bai gaitasuna etxe bizitza politikatan eragiteko. Eta konpromiso horrela adierazle dira gure herri ezberdinetan martxan jarritako proiektuak, horien artean Azpeitian, eskola legeak garatzen duten politika publikoen bidez, Galdakaon, etxe bizitza bulego bat martxan jarriz, eta gazteentzako alojamendu dotazionalen bidez, eta Durangoko adibidea, etxe bizitza faranoiko baten ordez, etxe bizitza sozialak sustatu ditugulako, eta guk konpromiso hartzen dugu etxe bizitza sozialak sustatzen jarraitzeko. Eta ibilbide hau ez da batere erraza izan. Azken urteetan, Euskal Autonomi Erkidegoko udalerriotan, etxe bizitza politika eraginkorrak eta aurrerakoiak martxan jartzeko oztopak izan ditugulako. Oztopak izan ditugulako, estatuko legearen faltan esaten zigutelako segurtasun juridikorik ez zegoela. Baiada, amaitu dira aitzakiak. Ez daukagu aitzaki gehiagorik euskal legea garatzen jarraitzeko. Gure herrietan, etxe bizitza politika aurrerakoiak eta eraginkorrak martxan jartzeko. Eta guk horretarako konpromiso hartzen dugu. Etxe bizitzarena ez dalako negozio bat, eskubide bat baizik.